Orain marrazkiak zertatuko ditugu. Batez ere, 3 marrazki desberdinak edo 3 era desberdinak marrazkia sortzeko. Egiten badugu zertatu marrazkia, badaukagu driven bilatzeko baldin badaukagu baten bat hor, baina egingo dugun izango da berri bat. Eta berrien artean, 3 aukera erabiliko ditugu. Testu kuadroa, formak, bai laukiak eta bar edo geziak bai lerroak, eta hemen, ekintza barruan, wordart erabiliko dugu baitare. Bat ditugu baitare hemen irudiak zertatzeko, baina bestera batean egin dugu aurretik. Hasiko gara testu kuadro bat zertatzen. Sakatuko dugu, zabalduko dugu laukitxo bat, eta idatziko dugu barruan testua. Komeni da ez ustea distantzia luzea lauki honetan, testuaren edo testu atxetik. Mantendu aldugu distantzia txikia, gero hobeto moldatzeko erabiltzen dugunean. Testua daukagunean, gordeko dugu, gordeta itxi, eta hemen badaukagu ja testua. Berriro egin aldugu doitu edo hautsi eta bar, jarriko diogu beti doitua beto, gero ondo mugitzeko eta kokotzeko adibidez irudi baten oinean. Mugitu aldugu nahi dugun lekura, eta orduan batzuetan jarri adibidez hori. Oin, irudi baten oin bezala. Ikusiko dugu bigarren aukera. Bigarren aukera izango da txertatu marrazkia, berria berriro, eta orain txertatuko dugu marrazki bat. Aukeratuko dugu zein forma nahi dugun, lauki bat adibidez, eta zabalduko dugu laukia. Behin eginda laukia, hemen agertu dira beste aukera batzuk. Lehenengoa da ondo aldatzeko, ondoaren kolorea, bigarrena da ertzai kolorea aldatzeko, ertzen tamaina, aldatu eginda, edo ertzen formak. Behin eginda, marrazkia, gorde eta itxi egingo dugu berriro. Eta berdin, irudi bat bezala tratatzen du, orduan hemen editatu aldugu berriro aldatzeko, edo era desberdinak erabili. Lerrokatuta, doitu, edo hautsi testua. Hemendik ere txikitu eta handitu aldugu oraindik, eta kokatu aldugu, jartzen badugu doitu, kokatu aldugu nahi dugun lekuan, edo nahi dugun moduan. Eta azkenengo aukera izango da zertatzea marrazkia, berria, eta orain zertatuko dugu wordart. Wordart agian ezagutzen duzue Worden erabiltzen delako, eta aukera gehiago ematen du. Hemen, Google dokumentuetan aukera gutxi ematen du, baina jarri aldugu beti izenburu bat politagoa edo. Idatziko dugu testua, irudia, eta hemen jartzen du erabili sartu gordetzeko testua. Edo erabili maiuskulaz gehi sartu, lerro saltua egiteko eta lerro batzuk idazteko. Utziko dugu horrela dagoen moduan lerro batekin, eta orduan gordetzeko intro sakatuko dugu. Ageritzen da irudia, eta orduan gordeko dugu. Gordeta itxi, eta hor ageritzen da irudia. Baitaren oski hemendik, eta berriro doitu edo horrelako horiek aukeratzen badugu, tamaina aldatu aldugu, nahi dugun lekuan kokatu, eta pizka bat jolastu, adibidez, izenburuak erakusgarriagoak egiteko, edo politagoak egiteko. Hori dira hiruerak, edo behintzat txertatu marrazkia erabiliz, jarriko ditugun forma desberdinak edo. Kuadro, testu kuadroa, batzuetan oinak egiteko irudietan, marrazki bat, edo wordart bat.